Maialen eta Miren eskola bateko langileak zirezten. Prefetak eraso terrorista bati aurre egiteko sekuritate protokolo berria igorri dizuen. Aplikatu edo ez eztabaidan ari zirezten. Maialen hasita, Iruna Bertso 8 kolondian. Hasi aurretik ongi entzun dut, prefeta jaunak esana, goitik jalgia ongi bete du, ongi konplitu du lana. Ala da guztiz gaurko honetan, nik pentsatzen dut aiama, aski arrisku ez alden pera, unate etorri izana. Prefetak galdea egin digu, gerla berrien arira, protokolo bat gehitu dezagun, eskolako araudira. Eta jarri naiz aire hartzeko, ikasle hoiei begira, ta terroristak ez dakit baina, edo zertako gai dira. Naizta Frantzia azken aldian, den terroristen menpeko, gure aurdenak eskola hontan, sentitzen dira etxeko. Ez dut gogorik prefeta jaunak dioena betetzeko, ta gutxiago gure ikaslei beldur gehiago sartzeko. Naizta galdea izan den oso, zuzena eta argia, ez du izanen prefeta gure eskola hontan saria. Ez dugulako hemen beteko, hainera sonabaria, lehendik hainbeste lagundu gaitun prefetaren eskaria. Eta nik ere ez dut jetxi nahi prefetaren eskarira, ta horregatik lehen hitzetik esango diot aski da. Alperrik zabiltz ezpata begiz, ikastetxera begira, zulasai egon Yasin ta Ahmed, gure ikasleak dira. Hemengo denak dira ikasle, denak hasi eta buka, izan jauntxoen seme alaba, edo migrante arrunta. Eta alperrik dugu egina, berdintasunan burruka, ziurtasuna erosiz gero, askatasuna salduta.